taupada, bihotz taupada izan nahi du. Alde batetik, oxigenoa eskaintzeko, eta hemen izango dituzue alde batetik, etxerik gabeko personekin lan egiten dutenak, beste aldetik emakumeekin, Mirian, eta baita bihozdun enpresetako ordezkariak hemen izango ditugu, eta batzuk sarituak izango dira batez ere. 3 programa horiek hemen izango dira egun horietan. 2023an, Debagoiena guztian hartatutako pertsonak 2386 pertsona izan du dira. Horrek suposatzen du 864 famili edo etxeetan lagundu deula edo bertan egon gehala erabatea edo bestera. 2386 pertsona horietatikan, 162 emakumeak izan du dira, eta 138 gizonezkoak. Era berean, etorkinak izan du dira 184 eta 106 bertakoak. Eta adin franja bat jartzearren, 172 18-54 urte bitartekoak izan du dira hartatutakoak. Corpus kanpainako leloa edo ikurlema hauxe da, ez da? Hemen aurrean dezute, keinu txikiek ere komunitatea egiten dute. Keinu txikiek ere komunitatea egiten dute. Duela urte batzuk hiltzen Eduardo Galeano, poeta uruguaioa. Harek esan ohi zuen, jende txiki asko, leku txiki ugaritan, gauza txiki asko eginez mundua eraldatu dezaketela. Eduardo Galeanon esaldi borobila guk oinarri hartzen duguna kanpaina hontarako. Keinu txikien bidez eraldatu dezakegu gure errealitatea eta gure ingurua. Azken finean ez aldu mundua sostengatzen jende txikiak.